eskuidaztea. Egia esan jende gehienak ez du egiten. Izan ere, idazteak min ematen du. Letrak gero eta gehiago goztutzen ditugu sasoi arteko berokia balira bezala. Begietako zainak loditzen zentzikun. Lagunek ez dakiten non aurki gaitzaketan. Ez dute ulertzen idazitakoa. Aldiriko trenak hartzen dituzte gure robot irudiarekin sakelan. Gure bilari dira. Guk, bitartean, giltzak nahita galtzen ditugu. Zure etxean argaitza zuen.